Untxaga plazan gagoz eta 11 agunez egon gara bertaun, eta bai goiziz 11 orduitara, arratsaldez 5:30 eta aukera bai adin eta era guztietako biztanleentzat eta bisitarientzat. Eta azken batean bai liburu berriak, 10% berapenarekin eta bai aukerako liburuak ere eskaintzen dira liburu azak honetan. Gure helburua da irakurle zaletasuna bultzatzea, batez ere zabaltzea, sustatzea eta aldan neurrian batez ere gazteengan eta eragina izan daiela irakurle zaletasun horrek eta liburuan gure parte izan daitela, bai bizitzan, bai aisialdian eta aldugun toki guztietan, lagun izan daigula liburua. Egunero zabaltzen dugu zenian atiak bertan irakurtzea gustatzen zaie jentia hurbiltzen da eta bertako egunkariak, aldizkariak edo liburuak irakurtzen ditu eta bestetik hainbat jarduera antolatzen dugu umiendako eta helduentzako, ez?